Eta, bueno, bai, esan bezala, helburua hori da, jabetza pribatutik, jabetza komunal batera igarotzea. Eta, bueno, orain hau zertan datzan azaltzeko, presentatu, bueno, ekestu nahi dizu eta hau, ezagutzen duzu, ez da? Bai. Hau oso etxe bizitza interesantea da eta polita da, ikusten duzuen, kolorez beteta, oso pertsona ezberdinak daude. Eta hor, etxe bizitza honen inguruan, 4 profil ezberdin daude. Baditugu alde batetik bizilagunak, hor bizi direnak. Kudeatzaileak ere baditugu, hau da, etxeko mantenimendua egiten dute, kudeaketa administratiboa, kudeaketa finantzieroa egiten dutenak. Inbertsoreak ere badaude, hasiera batean hori martxan jartzeko kapitala jarri dutenak. Eta badukagu zaindaria. Gero azalduko ditut guztiak bizkat zehaztasun gehiagorekin. Danak dira elkarte beraren parte hartzaileak, bazkideak. Eta interesgarria da ere, pertsona bakarra izan daitekeela adibidez bizilagun eta kudeatzaile aldi berean. Bizilagun eta inbertsore aldi berean. Edo bakarrik inbertsore, edo bakarrik kudeatzaile, edo bakarrik bizilagun. Zaindaria bai zuen da izan. Bai? Orduan, hasiko naiz 13 erruen bezi diren pertsonak aurkezten. Hemen badaukagu Clara, bere seme-alabekin. Euskal Herrira orain dela gutxi etorri da, 27 urte ditu, eta zaintza lan egiten du. Eta hilabetero 550 euro ordaintzen ditu, 13 erruen bizitzeko. Eta urte amaieran, hasieran, urte honetan, 2006an, hilabete bateko alokairua edo ordaintzen duena, bueltatu dio 13 erruek. Eta, bera gustora dago 13 erruen, badakilako, nahi beste egon daitekela, inork ez duelako kanporatu. Markel eta Anek, hau eskaldunak dira, ikusten duzuenez, ume bat espero dute, eta ja 3 urtez egon dira 13 erruen bizitzen, eta 13 erruen hasieratik egon ziren, eta haiek orduan, ahaztu zait aipatzea, Clara aurrekoa bizilaguna baino ez dela. Aipatu ditugun rol hauen artean bizilaguna baino ez dela. Hauek aldiz, hasieran aurrezki batzuk zituztenez, 15.000 euro jarri zituzten, eta 30 bono jaso zituzten. Deskontuarekin, 10ko deskontuarekin. Bono bakoitza, 500 eurotan. Eta bono horiek erabili izan dituzte hilabetero ordaintzeko. 250 eurorekin ordaindu beharrean, haiek bonoekin ordaintzen dute batzutan. Baina, hori aipatzen dugunez, erabaki dute, haiek uste dute alokairuen prezioa gore egingo duela, eta orduan batzutan erabakitzen dute bono beharrekin, diruarekin ordaintzea 250 euro doratzen dituzte, eta bonoak etorkizunerako gordetzen dituzte, uste dutelako, 2 edo 3 urte barru alokairuek oraingo dutela, eta igual 700 ordaindu behar izango dituzte. Eta, aipatu bezala, umea etorriko da laster. Hau nahi da, ez naiz ni, baina nire lagun bat da. Eta ez da 13 erruen bizitzen, baina hausokidea da. Eta ikusten duzuenez, erreminta guztoko ditu, eta mantentzen lanak egiten ditu. Etxean zehozer behar denean, bera doa hor, eta dana konpontzen du oso ondo. Eta batzutan eurotan jasotzen du dirua, beste batzutan bonotan. Eta... hori, gero bere lanaren artean ere badago inbertsorei laguntzen diela haien bonoak kudeatzen eta bizilagunei ere. Bonoen salerosketan ere laguntzen duela. Eta Mari eta Juan, baditugu ere, hauek nagusiagoak dira,
ez dituzte seme-alabik eta auzokideak dira, baina ez dira bertan bizi. Berriro ez dut aipatzea, Unai kudeatzailea dela, ez da bizilaguna, eta Markel eta Ane inbertsoreak dira eta bizilagunak. Mari eta Juan inbertsoreak baino ez dira. Proiektua hasieratik ezagutu izan zuten eta aurrezki batzuk zituzten eta 100 bono erosi zituzten. Eta oso gustoko dute hortik egotea, Trezerruen lagunak dituztelako auzokideak eta haiekin elkarrekin denbora pasatzen dute, jaten, jolasten, dana dago. Eta azkenengo 3 urteetan 20 bono saldu dituzte eta 600 euro irabazi dituzte. Bono bat saltzen duten bakoitzean, zer dago eta 10 euro irabazi dituzte. Orduan haiek saldu izan dituzte bonoak 500 eta 30 eurotan. Eta hau da zaindaria, lehen aipatzen nuena, Amaia du izena. Hau bere ez da bertan bizi, auzokidea da eta aktivista eta asko oso ezaguna herrian eta auzoan. Eta pertsonen konfidantza dauka. Eta bere zeregina da elkartea bere printzipioei jarraitzea. Hau da, asanbladaren baten printzipioen kontra doan zehozer egiten zaitzen badira, Amaiak aukera dauka edozein erabaki atzerantz botatzeko. Hala nola, saltzen zaitzen badira, Amaiak esango du ez, hori ezinezkoa da. Eta bere botoa hori atzera eramateko botere hori dauka. Oraindik ez du hori beto botoa, ez du oraindik erabakiak atzera botatzeko aukera ez du erabilia behar izan 3 urtetan. Eta... uste dut azkenengoak dira, bai. Sofia eta Martin 3 seme-alaba dituzte, ez dira seme-alabak beste leku batzuetan bitxi dira, eta haiek erabaki zuten haien etxea saldu eta Trezerruera joan, orain dela 2 urte, zaintza gauzamatik besteen pertsonekin, zaintzak elkar banatzeko eta elkar laguntzeko. Eta etxea saltzean 1.050 euro jaso zituzten eta 1.050 erabil zituzten 300 bono erosteko. Eta holan kalkulua eginda badakite 25 urtez bizi ahal izango direla Trezerruen bono horiekin ordainduta. Nik uste hau, guztiak aurkeztu dizkizu dela. Ez dakit galderarik dagoen, ulertzeko galderarik dagoen. Zer iruditzen zaizue Trezerrue? Nik ez dut oso ondo ulertu bonoena. Vale. Esan, komentatu duzu, azken 2 horiek adibidez, erosi dituzela ez dakit zenbat? Bai. Hori, zuke 500 euro bono bakoitza edo? Bai. Aha. Eta teorian horrekin ordaindu dezakete alokairua edo 25 urtez. Bai, 25 bidera amabi, supoazen dut 300 dela. Baina, larru horretan alokairua ez doa gora, mantentzen da? Ez, gora edo bera da. Gora edo bera joan daiteke. Orduan ez, bonoek ordea balio dute... Bonoak dira, bonoak erabiltzen dira, hori hilabete batez bizitzeko gaur eta beti. Bonoen balioa mantentzen da urtetan. Osea da, hori, hilabete bateko... Hilabete bateko balioa, hori da. Bonoen erabilpen balioa, erabiltzeko balioa bai, merkatuko balioa ez. Bai. Bale, hori nuen oso handure. Bai, pero... Zehaztasun gehiagoekin azalduko dut. Bai. Beste galderarik edo... Ulertu ez dut? Azken hauek zer piletan daude? Hauek bizilagunak eta inbertsoreak.
Eta, bueno, hau orain 20 urte pasa dira, bueno, meretxe. 2055 gaude, eta hor baduko zue 13 rue, eta hemen hasi da, ja, 14 rue. 14 rue izan da. Eta orduan berriro gauzak zelan joan diren azalduko dizuet, pizka bat, gure bizilagun inbertsore kudeatzaileen bizitzat. Klarak lan berean jarraitzen du, eta orain 1.000 euro ordaintzen ditu hilero, 13 ruen bizitzen jarraitzen du, baina urte amaieran 6 hilabetetako alokairua edo, bueltan ematen dizkiote, 6.000 euro, eta berak erabaki zuen, esperientzia hona izan zuenez, erabaki zuen aurreztutako parte bat 14 ruen inbertitzea. Nahi duelako antzeko etxebitzak egotea nahi duenez, hori erabaki zuen. Mari eta Juanek hasieran erosi zituzten bono guztiak saldu zituzten ja, eta erabaki zuten 14 ruen inbertitzea, etxe bizitza berri bat hasteko, eta bueno, hor jarraitzen dute, astero, pertsonekin denbora pasa eta bizitza elkar banatuz. Eta erabaki egin dute haien semana egiten ez dituztenez, erabaki dute haien etxe bizitza 13 rue elkarteari erentzian lagatzea. Eta bueno, hori azkenengo aipatzen duguna, bonoi esker lortu izan dutela haien pentsioa pizkat hobetzea, duintzea.